kafea edan dugu ja, barrenak berotzeko lain. Ta gu esnatu garen ezkero, esna dezadun iturgai. Salderantza begira, nahiago nuke familidanak horrelakuak balira. Bezala etorri gera, agarreko aldapara, naizta itxuraz ez dun ematen urte bete bat pasara. Utzi deguta, heldu gera agarrera, aran erreka osoan dago neuzkileku bakarrera. Mertxeta jakez izan zerate, onazkenak etortzen, zuek bai jakin mendaro aldian, etxe ona aukeratzen. Ohitura zarra kumplitzen da hemen, kumplitzen baldin bada inon, baina ez zertan hasi aurretik, egun honinak eta jon. Oiota antzarra eta ardiak osatu zamaika zelai, kanpoan fauna ederra dago gure taldean ere bai. 80 urte beteak eta bere adinak berdin du, omenaldia behin jaso zunta, ja ezin zaio agindu. Ai Mari Jose eta Rosario egin gonbitean jabe, pekaturikan ezin deu egin ta zelosak jarri gabe. Amaiketako goxua izaten da etxe ontako plana, lana batzuek egiten dute ta gero gizonak fama.
bazarrak izaten dira, aldala berritzekuak, Santa Eskian etorri gera, kaixo errebirokuak. Ikote derrau ikusi eta ez tristura ez engaño, irripar hori hobea dugu limosna honena baino. Barrenekoek ugrabatzeko noldaizta talentua duten, Ainara aspaldi nazkatu zaigu beti berdina entzuten. Ainara eskuan ardoarekin txikiteruaren eran, ez aldakizulan orduetan ezin daitekela erran. Ez duedako ondo dakitnik ta basoa daukatraban, batzuei ez esatearren zenbat gauz egin behar da. Bandera iritsi gera landako erretegira, Bilbo aldeko jende handiak bazkaltzen duen tokira. Bideak naizta xarma edukiko zuan, etxe ontara noiz helduko zain egon naiz egun osoan. Ikusten dugu umia eskua daukala, ez dakiz zer da jatetxia edo mendaroko ospitala. Kantatzea hain erraza, 3 urteta oraindik naiz atetik barrura pasa. Zaigu Luis eta berai egin behar kasu, Aitorri xiliko beto zaude galtzeko asko daukazu. Nei argazki bat
akordatu zait leio ertzera irten da. Apaiza ere bere altarean horrelaxe egoten da. Ke honetan nik limosna bat eskatzerik ez espero. Konformatzen naiz gaur gauerako ohea utzi eskero. Eta Ainara ta Anderrenak berez ez digu ardura. Amagurekin parrandan dabil eta aita partidura. Amaigabeak naiz eta diren aita tamaren indarrak. Gaurko honetan Lukenek entzun beharko ditu beharrak. Eta Luken zu kopla kantatzen ondo ibiltze omentzera. Nahi dezunian egingo dugu berdinetik berdinera. Aurtenguan ez dut ikusi, ez Lukenik ez Lizarrik. Zuek eskera etorri arte, ez dut moztuko bizarrik.